Rock doinuak nagusitu ziren Orozkon ostiral eta larun batean, Orozko Rock jaialdian. 100 lagun bertaratu ziren kontzertu maratoiaz gozatzera, eta antolatzaileek balorazio positiboa egin dute. Balorazioa oso positiboa da. Atzo lehenengo eguna ostiralean, egia esan 300 pertsona inguru edo hurbildu ziren eta jarrera oso ona izan zuten, jendea oso motibatuta, taldeak ere oso pozik joan ziren eta gu lanpetuta, baina oso pozik. Azkenean kontzertuetaz aparte ere oinarrizko zerbitzu batzuk eskaintzea beharrezkoa ikusten dugu. Orduan, food truckak, etiketera, merchandising postuak eta bar badaude eta egia da ere, jendearen kolaborazioarekin hau posiblea dela. Haiek gabe ezinezkoa izango litzateke eta herriko jende asko ari da guri laguntzen, afariak prestatzen eta bar, eta oso eskertuta gaude haiekin. Guri ez zaigu gustatzen taldeen arteko, ezberdintasun asko egitea, baina egia da urte batzuk genera matzala Viva Belgrado eta Tundra bezalako taldeen atzetik, eta harrera itxela izaten ari da, ikusten duzuen moduan, beraz oso pozik gaude bai. Dena esen musika izan, antolatzaileek kontzertuen tartea baliatu zuten Javi Arrugaeta Guaresti Titi bizilagunari omenaldia egiteko. Bai, aste honetan, herrian oso ezaguna zen pertsonaia oso maitatu baten galera izan genuen. Beti ere punk eta rock, inguruko bizitza bizi izan zuena eta elkartetik ere uste genuen, berak ere gure omenaldi bat merezi zuela eta hau momentu egokia izango zela eta horrela egin genuen, Titik merezi du.